familia y mis hijos vienen a San Vicente Ikastola. Ni saioa naiz eta Donostiarra. Hona etorri ginean bizitzea eta ez genuen ez ezagutzen ingurua, hasi ginean ikastolan galdezka eta egia esan hezkuntza proiektua asko gustatu zitzaigun. Y otra de las cosas que más nos gusta es que es una gran familia. Y aquí se conocen los niños, se conocen los profesores y los padres. Es una gran cooperativa. Gure kasuan, Biana Erantzun Ikastolako familia bat gara eta ikusi genuen aukera polita proiektu berdina jarraitzeko, ikastolen elkarteko proiektua jarraitzeko Oion aukeratzea. Garraioa ere eskaintzen ziguten eta aukera ona izan zen. Elegí Ikastola como un centro escolar para mi hija me parece adecuado para que podía aprender la idioma. La verdad está muy avanzada con la euskera. Estoy muy a gusto con los profesores. Txikitan euskara ikastea nire ilusioa zen, baina ezin izan nuen. Orain seme-alabei aukera hori oparitu diet San Vicente Ikastola. Bueno, ikastola ekartzen ditugu gure seme-alabak, bertako langilea garelako eta gertutik ezagutzen dugulako proiektua. Eta horrez gain, Lopen bizi gara eta guk argi geneukan hasieratik gure seme-alabak euskara proiektu batean ezitu nahi genitula eta ikastolak eskaintzen diegu gure egunerokotasun horretarako eskaintzen dugu guztia.